Jende asko hartu du parte, kanporaketan jotake, eta laguntzen aikurta jo, zenbat borondate, entzulezin utzi aparte, hau garrere dugu bete, bertso musikatuak bihar dira, beraz bihar arte. Bertso musikatuak bihar dira, beraz bihar arte. Gu animatzen horri bilida, cheerleader talde itzela, aurrera sego ikus dezaket, kuadrilla potroximela, urrengo urtean nekin kantatu, edo prestatu eskela, juliganeran naiz badezuen, da zuedanok eusko labela, beraz zuei eskaintzei zuet, asunto hau dena dela. Bertso batekin ezin eskertu, urte luzez eman zonam, 86 urte zituen, eta izenez leona, gauza gutxikin konformatzen zan, ta humoretsu zegona, bere harima gure bihotzetan, orain bizirik dagona, txalo guzti hauek zuretzat dira, Gabiriako amona, Gabiriako amona. Eun entzuleko ratio, hainbat mikrota batio, webgune radio patio, txapelketa demonio. Bertso zaleak gara guztiok, ez kontrako arerio. Tablaura igo bertxotan hasi, taburuan mila lio. Baina horrexek ez aldio ematen, geure jardunai balio, aurtengoagatik txapelketari, esango zaio adio. Baina mesedez martxon bertsoa, etzazue hartu serio.